da ari gana. Gure herrin, historia berridazten saiatzen ari gana. Gerra zibile eta frankismo garaile gure herrin sortu zuen sarraskien, izan zan bezala, kontatzen saiatzen ari gana. Haien esker, daukeu gaur Martzelo hemen. Haien esker, 80 urte ondorenen, Martzelo Lasari herri honen historian, zor diogun lekuen ematen ari gara. Alde batetik hor ikustezue Martzelo Latxonagonak, gogoratu nahi dituzke, atia emak, bos senide lehorbare, Martzelo zuti beran daontiki hori, laurte ingurukin, baina beste bi senidere ez daude hor. Kotxen bari, anai zaharragoa, jesuita ikasketak ikia junda zan, eta Jose Antonio ere, zutik ezkerren daona, baita ere jesuitea zan, eta bi anai zaharrago zin. Jose Joakin, zutik atzen, eskubin Maria, gure amona, eta Magalen, amakin dauna, Osaba Santi. Hor ez da ona, Angel da. Eta Angeletaz gehien bat itzein nahi noke, zati, bea izan da guri histori guzti hau transmititu diun gizona, familia artekoa, eta kontutan leuki behar da nola egiten zen gizonarrek bere mine, hautzaroko ezine, tristura, askotan begik neharrez guztita, nola hitz egiten zion, ba nola izan zien garaiak, herri oso giro gogorra zala, batzu beste aurka, eta leku zezkin, alako etxetako, alako gauza, baina beti errespetu handiz, pake behirak, inoiz ez gorroto hitz bat, inoiz ez eze mendeku eta gutxi goike, ordune, gaur beha ezin duen enean, eta nik nahi dut bere iztenen, ba, nolako gizona zan, azalarazi hemen daran aurren. Eta beste alde batetik, beak asko aipatzen zona zan, isiltasune, gertara hauen ondoren, errin bizi zan isiltasune. Jendeek ez zola esaten ezer, jendea oso bildurtuta edo isiltasun horrek asko aipatzen zuen isiltasun hori. Eta gaur egunen zerbait lortu bali badeu da isiltasun hori haustea. Lortu deo, hau, sukalde zokotatik plaza ateatzea, udaletxeko pleno areton gare eta errekonozimentu ofizial batitia, ba, beti izkutun ba, egin zan lan itxusi hori. Eta espreski, ez urrutitik etorritako jendek, baizik eta goierritar asko parte hartuta, eta esan dugu bezala, gorrotoik ez, eta itxarrik ez, errespetua, baina kontatu bai, ze gertatu zen, nola gertatu zen, asmoa daukeu kontatzeko, herri memoria historika talde bat sortu dugu, eta profesionalan eta udaletxe eta gainatiko laguntzaz, ea lan txukun bat iteko gai gen, hori gero ikusiko da. Eta baita ere, nahi noke gaur, ba, bi pertsona berezia aipatu. Batetik liburue ekarri zin Jesus Estensoro, sala honetan dago. Eta nahiko nuke honea gonbidau, zuelanok txaloza pala. Eskertu nahi nion, publikoki nola egun baten etxeen azaldu ziten, ba, ikusi deun liburu horren zatitxo hori erakutsiz, eta hori izan zen azkenen gu piztu gintuen azken txinparta, ez da? Guk askotan komenta hori barrebak eta etxeen, ba, hasi barko deu gai honekin, ikusten induzten beste batzuk da iziela, baina guk ez genekin mundik hasi, zati bizarrustia hundiela, eta han ez da gu persona da bilatzei goi bineo datu gehiokin. Eta Jesusek liburu ekarri zinen, ba, zehaztapen batzuk ematen zitun, horrekin lehen esan dian bezala, Lizarra uste ingurua junta lanen hasi ginen, da gero zortea hundi izan deu, patxilakuntza lekukoa, bost urte terri zeuzkela, ikusi zen gure Osaba hilda, tiloak entzun eta guzti, eta baita ere, getxu nahi nuke honea, bere arreba, Maite Lakuntza. Klabe antzeola ikusi non, eta harrigarrizko gizon bat bilau non, patxilakuntza, harrigarri, garai baten beti kontau izan omen do, behar nola umetan zer ikusi zon, familie bazekiten, etzekiten azan ze erritakoa, oze lekutakoa zan gizon ura, jutzuen ura, eta
guk deitu ginen garaien, ba, ari lotzen hasizan eta Patxi bere etxe, aurreneko aldiz kontatu zion, zer da nola ikusi zon, eta bideo askotan kontatzen duen bezala, seri jokera deola berria, eta guzti hori, behar bost urte terdikin, eman ditugun zehaztapenak, nun hilda ikusi zon, nola gora xioa mantzuten, etorri da lana, zuzen etorri da lana, eta oso pozik gare. Oida, oso pozik gare, iritsi gantoki iritsita, eta eta hori, eta holako berriz ez zeila gertau ez hola berrin, ez munduko inungo elekutan, zatik ikusten da bezala ez topena bezionek. Hola berriko etxorroi basurriko Antonio Barandiaranen familie. Bere arti eta osaba atxilotuk izan ziren. Bere hau txetik entzungo deuan, segidan datorren bertxua. Herri da etorri nahi zendu basu, gukendukan erre zelo, zu etortzea izan da gaur, gutan ontzat errealo. Laro gehi urte pasatu ditzu, pago azpi hartan txelo. Gaur bildu geran danon partetik, ongi etorri martxelo. Goizaltan atan alde da juan, zinan pauso nagian, handie zinala beiz etorriko, sinisturikan agian. Oroitzapen bildurra gere, izan zinutzen bidian, baina berriro hementxe zaude gure herri.